Gu ona etorri gera Gifindet proiektua aurkeztea. Gure helburua da sare bat antolatzea, hau da, sare bat herritarra izatea. Osea, lehen egiten zen bezala, ez da bakoitzak bere baserrian bere bidea zaintzen zuen, eta denon artean bide bat geneukan, denon artean kudeatuta. Bueno, pues gu nahi dugu ideia hori gaur egungo bideetara edo sareetara edatzea. Orduan, gure helburua da, ba, normalean, gure helburua azken finean da jendea empoderatu izatea eta bere sarearen jabe izatea. Orduan, gu montatzen ditu golako txiringitoak herrietan. Horrek balio du jendea konektatu izateko. Orduan, bakoitzak bere etxean honako bat jartzen du eta konektatzen da honako honekin. Eta horrela, internet ez dagoen tokietara, internetara ematen dugu. Normalean idea gertatzen da herrietan ez dagoela interes ekonomikorik ba, kable berriak edo benetazko interneteko konexio bat emateko. Orduan, ba, elkarteak edo, osea, enbeizako jendea enpoderatu egiten da, eta bueno, pues enpresak ematen ez digutena guk hartuko dugu. Orduan, horako bat daukagu herri baten muntatuta. Orduan, ona konektatzen dira herritarrak, euskero tiene internet, eta honekin konektatzen gara ondoko herrira. Horrela sarea edatzen doa. Orduan, proiektu hau Katalunian hasi zen orain dela 10 urte eta ja dazkate 22.000 nodo martxan. Horrek esan edo 22.000 etxeetan konektatzen direla beraiek lortutako konexio baten bidez. Eta normalean egiten dena da internet partekatzea. Hau da, batzuen batek dauka interneteko konexio on bat eta beste bizi dira baserretan ez dakatela interneteko konexiorik. Ordaintzen dugu denon artean interneteko konexio bat. Olako txiringo bat jartzen dugu, internet dugun etxean, eta bakoitza jartzen du honako bat, eta listo. Ola lortzen dugu interneta eramatea, eta baita, bueno, pues beste zerbitzu batzuk, ez direna bakarrik internet, ba, ez da, internet da errazena, ez da, mundu guztien nahi du internet, baina gero baita, adibidez, streaminga egiteko, osea, egiten da la romeria en el pueblo, allá en el monte. Obviamente ez dago ezer, mendilan, behiak, no? Ez dago ezer. Baina, eraman dezakezu olako antena bat, bueno, daukagun nodo mobil deitzen duguna, daukagun txiringo bat, hola, internet ez dagoen tokietan amateko, eta horrela, adibidez, pues, idiprobak baldin badaude, idiprobak streaming bidez herrira bidaltze dituzu. Eta igoztana, pues, ikusi alditu. Eta izango zen, herriko telebista bat, herritarrekina telebista, baina bidea baita, baita herritarrena da. Osea, ez da, enpresa baten menpe, ez dizu inork esango, hau emititu dezakezun ala ez, eta aukera ematen dizu gainera murrizpenik gabeko sare bat edukitzeko. Beti ere antenak ematen duten murrizpena daude, claro, antenak ez dut un milagro, no? O sea, bai, baina ez daukazu adibidez enpresa jartzen duten murrizpenak, ez da zu jeitsi. Jeitsi dezakezula nahi duzun beste, baina ezin dituzua zure edukiak igo. Hortan beti daude murrizpenak. Guk ez daukagu joako murrizpenik egiteko. Orduan jendeak emititu nahi baldin badu hori, hasi di probas de o la fiesta, la romería de Cornite de Serantes, pues os ondo. Emititzen dute eta listo.